Lanbide Heziketa euskalduntzeko egindako lanagatik euskararen urrezko bikain ziurtagiria jaso du Miguel Altuna Lanbide Heziketa zentroak. Euskararen erabileraren aitortza hori jasotzeko egindako eta egiten diharduten lanaren inguruan jakiteko gerturatu gara. Lanean ere euskara dutelako eredu. Kaixo, Xabi, Josu, Nerea eta Gorka, lehenik eta behin zorionak, euskarazko urrezko bikain ziurtagiria jaso berri duzue, eta Josu zuretzat, Miguel Altunako zuzendari izanik, zer esan nahi du honek? Bueno, guretzat postasun handi bat eta harrotasun handi bat sentitzen dugu hau lortziaz. Urte askotan eta lankide askok indako lana eta sortutako itxura bat bidean, indako lanan bide hortan, mugarri bat izan da guretako, eta bide horre jarraitzen dau, eta ilusioz jarraitzuko hortan lanian. Josu, esan bezala, jaso berri duzu hemen atzekaldean dugun euskararen urrezko bikain ziurtagiria. 54 entitate jaso duzue, 3 maila desberdinetako saria zuden, zuek goi mailakoa jaso duzue, eta gainera, 3. Lanbide Heziketako zentroa izan zarete sari hau jasotzen, lehenengo Tolosaldeakoak jaso zuen, ondoren Lea Artibaikoak, eta oraingoan Miguel Altunak. Ia urtiak daroia bikain ziurtagirien ekimen honek, nik dut 2012 inguruan edo hasi zela, eta egisa da beste Lanbide Heziketako ikastetxeak, orain dela urtiak 2013-2014an batek eta besteak 2016an edo. Gu bezaiaketa bat inginuan 2016an, eta orduan gauza batzuk hondikan hobetzeko zezkon, eta zilarrezkoetara ginen, eta aurtengoan berriz ja urrezko edo goi mailako ziurtagireta dugu. Guretzat noski urte askotan jente eta lankide askok eta jente askok lan indau Miguel Altuna ekosistema euskaldun bat izateko eta lehentasun bat emoteko hizkuntziai, eta hau jasotziak, nire tokatzea harrotasun handiakin hartzen dut, ikusitza oinarte indako lana hori dela emaitza bat, baina baitza aurrera jarraitzeko injarra ematen duzkun ikur badala. Eta aipatu duzu aitortza hau urte askotan egin den lanaren emaitza dela, batez ere lan horren erakusleio moduko bat, ezta? Zein izan da pixat barrutik eta beste foru batzuetan parte hartuz egin duzuen lana urte hauetan? Bueno, egin dugun lana izan da lehenengo, orain dela urte asko erabaki hori hartzea euskaraz funtzionatuko lukeen ekosistema baten bizitzea, eta bestalde hori plan baten bihurtzea, plan hori gauzatzen jutia, arduradunak epiak ipini plana betetzeko, eta hola lortu ditu oinarte lortutakoak, eta zan duten moduan, aurre dago jarraitzuko, nikan pauso gehiago emoten. Eta kanpora begira, ze foruetan parte hartu izan duzue? Elkarlanian gurekin aritzen dien enpresa, gizartea eta abar oso parte garrantzitsua da, eta urteak da hau erekin euskeraz harremantzeko saiatzen itzen eta lortzen. Orduan guk gaur egun enpresa hemen elkartzen dien enpresa foruak, enpresare izan leke adibide bat, euskeraz elkartzen da eta euskeraz kudeatzen da enpresarekin lortu daukan dena, Aritxan partea, Gipuzkoako Lanbide Heziketako ikastetxeen elkartean euskeraz funtzionatzen da guztiz, enpresetako harremanak beti lehenengo hitza eta gure hornitzai eta bezeroekin euskeraz itzen dugu lehenengo hitza, eta nik esango nuke 90% hemen inguruan daenak bintzat lehenengoa eta azkenengo hitza euskeraz dira. Kanpora begirako harreman horietan, enpresekin harreman horietan, Gorka Lazkano dihardu Miguel Altunatik lanean, ezta? Bai, guretzat enpresekin daukagun harremana eta erekin nintzen duen elkarlana oso garrantzitsua da.
Horren arduraduna gaur egun Gorka Lazkano da, eta hobeto ezin dela pentsatzen dut. Gorka, zu zara Miguel Altunan enpresekin harremanak izaten dituena. Pixat kontatuko diguzu nola egiten duzuen lan hori eta hainbat kongresutan ere parte hartu izan duzu. Esaterako Bilbon egin zen Language kongresuan, ez? Kontatuko didazu pixat nola diren lan horiek? Bueno, pixkat aurretik Joxuk be komentatu dau, enpresekin harremanak beti toketan jat niri. Euskeraren ingurutik begiratute, guk Bailara eta Bailaratik kanpoko hainbat enpresakin dugu harremana, igual 400 bat enpresakin zuzenien harremana dugu, eguneko oso handi bat euskeraz izaten da, eguneko 80. Guk berez badaukagulako sistematika bat ipinike euskeraz izen behar dela gure harremanak, eta horrek emondozko ez da, gure sari hori lortzeko bide bat, eta ez hori bakarrik ez, gero norberak be esfortzu minimo hori egin behar da belako, ez? Gero aipatu duzu Languages kongresua be, eta kongresu horretan parte hartzien nik uste dut bai izan zela importanti Miguel Altuna moduko erakunde bat entzat be, zen mundu mailako kongresu baten aurrien agertzen zara, eta hor be azaldu gendun gu enpresekin daukogun hartu emona segaitik da nolan, edo zer dan gure bidie, ez? Euskera sustatzeko harreman horretan. Esan gehinke, lehen esan dut demon, eguneko igual oso goitik gotako, eta igual beti, eguneko 80 bat inguru euskera utzien dela gure hori, gure harremana. Hainbat gauzatan hartzen dugu parte, enpresaria adibidez enpresa foro bada hemen daukoguna, hainbat enpresako Baileran guztiz euskera utzien egiten dago dana, harremanak, bilerak dana, Arixan be parte hartzen dugu, eta Arixa Bergarako udalak sortutako ekimen bada, non industria euskerara hurbiltzeko ekimen bat biltzen da ben, eta gu be hor sartute gauz, eta talde eragileko parte gara gainera, Miguel Altuna. Orduen, usteot asko aportatzen dugula Bailaran eta jaso bai, ezta? Egitze da, Bailara privilegiatu badala hau, hizkuntza ereduei buruz hasi eskero izketan, euskeraz jende asko gehien da belako, eta euskeraz mugitzeko eta bizitzeko aukera emoten dozkulako, baina, bueno, beti da esfortzu bat, eta enbiar dana, ez, danon aldetik, igual guri natural urtetan dozkune, baina beste batzu iez, eta zuk pixkat bultzatu edo tiratu enbiar dozune gehiago, eta zan da. Eta aipatu duzu Arixa, Bergarako udalak sortu zuen egitasmo bat, 2022an sortu zen, baina martxan dihardu ez da. Hasiera batean Bergarako enpresekin, enpresa talde eta beste hainbat elkarterekin hasi ziren lanean, eta gaur egun, esan duzu bezala, Bailara mailara zabaldu da. Arixaren lanaren garrantzia zein den aipatuko zenidake? Esango neuke oso garrantzitsu dela, batez be industrian euskera dalako ekimenan helburu nagusi, ezta? Eta dano dakigu zerbitzuetan, tabernan, kalien, dendetan, errez hau edala, baina lotura hori gatsa hau edaia industria mailara sartzen genen. Eta gutxi hau hemen, igual Bailara honetan, lehen esan dudan moduen, nahiko privilegiatu gara zentzu horretan, jende euskeraz funtzionetan da belak. Baina, ja industria mailara hartzen genen, eta hartu emonak zabalau edienez, eta pixkat galtzen da ohitura hori. Eta Arixak lortu dauein baten, asko eta askok oso pausu txikiek emonez, behintzet aurrera egitea hizkuntza eredua euskera izen daitzen, ezta? Eta gu munduen aurrien agertu ahal izeteko euskaldun lez, euskal hiztun lez, eta gure nortasune plazaratzeko. Eta Arixak nik uste dut hori ondo biribiltzen dabela. Nerea, Xabi, zuek hizkuntza normalizazioko proiektuko kideak izanik, Nerea, zuk nola ikusten duzu Miguel Altunan egoera soziolinguistikoa? Bueno, egisa da, ikastetxean dagoen realidadia dela gizartean daukogun realidadian isla. Azken batean hemen euskeraz lan itxen dugu, baina euskon ikasleak eta hola, euskenan jakintza maila orokorrian behintzat badauke, baina gero erabileran
beti pasatzen dana, ez? Orduan hor sentsibilizazio edo erronkan batzuk badaukou euskara dakixen jendiakin. Eta gero hortaz aparte bai, hemen bertan jaio ez dien ikaslien kopurua gero ez da handixagoa da, eta hor beste realidade badaukou, eta horri aurre inbiarra dago eta erantzun bat eman biharra. Horri erantzun bat emate aldera, zein erronka proposatu edo bete dituzue? Bai, daukagu erronka mota bat, ikasle eta langile guztiei zuzenduta, direla sentsibilizazio kanpainak, lehiaketak, euskararen egura eta euskaraldiari lotutako kanpaina diferenteak. Eta ero daukagu euskara ikasi nahi duteni zuzenduta, herriko udal euskaltegiakin koordinatuta euskara klasea dauzkagu, arratsaldez, eta orain deskantzu orduan ere mintzakafea martxan jartzekotan gaude. Ze ondo orduan pila bat proposamen azkenen helburu horiek lortzeko, eta gero aipatu duzuzuk Nerea A-ereduko ikasleekiko beste erronka mota batzuk proposatzen dituzuela, zeintzuk dira horiek? Bai, erronken artean egongo zen, eurek ikustia bai, euskeraz dela hemen euskeraz bizi gala, lanian euskeraz itxeko aukera asko darela eta hola, eta orduan eurei eskentze jauna da bitartekoa euskerara gerturatzeko. Xabek esan daren bezala, euskerara gerturatzeko proiektu ezberdinak jarri ditugu martxan, bat izango litzake atzaldetan, hemen Bergarako udal euskaltegikoekin batera euskerako klasiak jasotzeko aukera eskaintze jeun, eta hortik aparte, Xabek aipatu daren bezala, mintzakafia. Astian behin jolas orduan elkartu, eta berriketan programa bat izango zana, baina eskolara ekarritxa. Azkenik nola baloratuko zenuten Miguel Altunak euskara sustatzeko egiten duen lana? Miguel Altunak euskara sustatzeko egiten duen lana, egia esan, haundixia dela pentsatzejat. Azkenian, bertako langileak, zein ikasle asko behintzat, euskeraz biziga, baina hortaz aparte, erabiratek aparte, eragite lan batian eragitea bai da ikastetxean helburuetako bat, eta horri biltzen ga. Eta zuk, Xabi, nola baloratzen duzu Miguel Altunaren lana? Bai, leheno esan dugun bezala, rekonozimendu ona izan da bikain ziurtakaria jasotzea, baina nire balorazio bat itekotan ikusten dutena da ikastetxe bezala erronka potola daukagula, eta ondo iten eikan sentsazio hori ekita ere, emaitzak epe ertainera ikusiko ditugula.